Gure ikuspegia, baina nik garbi daukadana da, erakunde ikuspegitik parte hartze prozesuak martxan jartzeko eta gobernantza berri bat martxan jartzeko estrategia orokorra daukagula, politika egiteko modua aldatzeko erabaki hartu dugula, eta une honetan, bidegurutze gune momentu honetan, guk ere elkarlan esparru bat irekin nahi dugula, euskalgintzarekin, elkarrekin alde batetik argitu dezagun nondik jo, eta beste batetik bide hori elkarrekin egin dezagun. Hori izango litzateke beraz, guk abiapuntu bezala daukagun kontzeptu nagusia.